sansa jaunak begiak zabal-zabal zituela egin zion buruaz pare bat aldiz. Orduan, maizterra, sarrerara, joan zen pauso luzeak emanez. Haren bilagunek, denbora pizka bat zeramaten eskuak geldirik zituztela entzuten, eta airean egin zuten salto. Haren atzetik, sansa jauna, sarrerara, lehenago iritzi, eta beren liderrarekiko lotura etengo beldurrez sarreran, irurek ezekitokitik kapela hartu, aterki ontsitik makilakatera, atera, bizkarra izilik makurtu eta alde egin zuten etxetik. Arrazoirik gabekoa suertatu zen mesfidantza batez. Zantza jauna, eskailera burura irten zen bi emakumekin. Barandan bermaturik ikusi zituzten hiru gizonak, eskailera luzean bera, astiro baina etengabe solairu bakoitzean, eskilararen biurgune jakin batean desagertu eta handik gutxira berriroa saltzen. Zenbat eta bederago zeuden, orduan eta gehiago galtzen zen zantza familiaren interesa aiekiko. Eta arategiko motil batek buru gainean erretilu bat arro-arro zera mala, haien ondotik igaro eta gora jarraitu zuenean, sansa jaunak eta emakumeek baranda utzi eta lasaituantzean itzuli ziren beren esebitzitzara. Egunura lasaitzeko eta paseatzeko erabiltzea erabaki zuten. Ongi merezita esesek premiazkoa zuten etenaldi ura. Hala, maian eseri eta hiru barkamen eskutitz idatzi zituzten. Sansa jaunak bere zuzendariari, Saun Sandreak bere bezeroari eta Grete bere nagusiari. Idazten ari zirela sartu zen garbitzailea. Koiseko lana amaituta basi joala, esanez. Idazten ari zirenetik burutik jaso gabe egin zioten hirurek keinu. Garbitzailea ez, baina eta haserre begiratu zioten.